egun on guztioi, mi esker hurbiltzeagatik, e, Labrit Frontoi honetara. Gaurkoan EH Bilduk Nafarroan e, antolatuko duen ekitaldi baten berri ematera gatozkizue. Larun batean Bilboko kaleetan altzatu genuen olatu herritarra irunera, iritsiko delako. Labrit Frontoi honetara datorren abenduaren bian, arratsaldeko zazpietan. Islari nagusiak geure Nafarroko parlamenturako hautagaia, Laura Aznal, Iruñeko udalerako geure hautagaia Joseba Siron eta EH Bilduko koordinatzaile Orokorra Arnaldotegi izango dira. Larun batean esan genuen eta oraingoan ere gauza bera diogu. Garai zaietan bizitzen ari garen garai hauetan inoiz baino beharrezkoagoa da gakoa da erantzun kolektiboak ematea. Komunitate gisa daukagun energia eta daukagun indarra hartzea eta elkarrekin aurrera egitea. Begien aurrean, salantzaz beteriko etorkizuna marrasten zaigunean. Elite jakin batzuek, beldurra sartu nahi digutenean, desmobilizatu nahi gaituztenean, etxean sartuta nahi gaituztenean, inoiz baino beharrezkoagoa da, geure energia komunitario hori, energia kolektiboa antolatu eta aktibatzea. Inoiz baino beharrezkoagoa da mugitzea. EH Bildu instituzioetan egiten dugun lanaz arago, kalean ere lan egiten duen mugimendu politikoa da. Sinetxita gaudelako, geure herriak behar dituen eraldaketa sakonak aurrera ateratzeko, kaletik ere egin behar dugula, jendartearekin batera egin behar dugula eta jendartearen eskutik. Nafarroa justu eta demokratikoa, ezkerrekoa, soberanista, feminista, euskalduna lortzeko bidea luzea da, baina egunero ari gara ikitzen eta horretan jarraituko dugu. Larun bateko manifestazioaren ostean beraz, labrit hau bete eginen dugu. Noiz eta Nafarroaren egunaren bezperan, Euskararen nazioarteko egunaren bezperan, eta ez da kasualitatea. Txampon beraren bi aldeak dira. atzoko aurkikuntzak garbi adirazten digun moduan. Geure izaera aldarrikatu, geure aurrera begira daukagun ambizioa aldarrikatzeko eguna izango da. Ez delako konformizko morako garaia. Persona guztien ongizatea, izatea. Geure amalurra komunitarioa dena defendatzeko momentua da. Geure izkuntza eskubideak defendatzeko, garaia da. Izan zirelako, bagara, eta garelako izango dira. Eta hori, erakusten digu, eraberean, irulegiko eskuak. Aurkikuntza, erraldoiak, geure euskal, nortasunaren eta geure izkuntzaren erroetara, sustraietara begira jarri gaituena. Eta labriten, iraganetik abiatuz, bultzada hartuko dugu, etorkizunera begira jartzeko. Izan ere, erronka hundiak ditugu aurrean, eta mugimendu ekologistak behin eta berriro errepikatzen digun moduan, erronka globalei tokian toki ere erantzun egin behar diegu. Daukagun erronka ekologiko eta energetikoari. Daukagun aberastasunaren banaketa justoa izateko erronkari. Jendarte berdinzalea eraikitzeko ere ikitzeko erronkari. Eta horretarako buru jabetza behar dugu. Itxaso zabalean beste batzuek mugitzen duten txalupa izan baino, Nafarroak timoia hartu behar du, bere burua gobernatu behar du, erabaki propioak hartu behar ditu. Eta, hortaz, dei egiten diogu, egunero, egunero, Nafarroa justoagoa, demokratikoagoa, eraikitzen, ari den, jende orori. Abenduaren bian, labrit, honetara, dien. Nafarroa dugu adibiderik onena etxipenean nahi izan aurrean ezer alda ezin zitekeela esaten zigutenen aurrean demostratzen dugulako egunero eta azken urteotan demostratu dugulako bagarela aurrera egiteko eta bide horretan elkarrekin jarraitu behar dugula. Beraz, abenduaren bian labritean ikusiko dugu elkar. Hoy queremos dar a conocer el acto que organizará Euskal Herria Bildu dentro de unos días, para seguir levantando la ola popular que empezamos a levantar este pasado sábado en las calles de Bilbo. Esa ola va a llegar a Iruña, va a llegar a Labrid el próximo 2 de diciembre. A las 7 de la tarde, las intervenciones principales serán las de Laura Aznal, nuestra candidata al Parlamento de Nafarroa, de Joseba Sirón, nuestro candidato al Ayuntamiento de Iruña y de nuestro coordinador general, Arnaldo Otegui. Lo dijimos el sábado y lo volvemos a decir hoy. En tiempos difíciles, en estos tiempos que nos está tocando vivir, es más necesario que nunca, es clave dar respuestas colectivas, activar y organizar toda nuestra energía colectiva y comunitaria al servicio de avanzar y de un marco de bienestar mejor para todas las personas. Cuando se nos dibuja un futuro lleno de incertidumbres, cuando determinadas élites nos quieren meter miedo, nos quieren desmovilizar, nos quieren en casa, es más necesario que nunca que nos movamos y que activemos toda nuestra energía. Euskal Herria Bildu es un movimiento político que, más allá del trabajo que realizan las instituciones, está también en la calle y trabaja también en la calle, porque estamos convencidas de que las transformaciones profundas que tenemos que llevar adelante a lo largo de los próximos años, las tenemos que hacer también desde la calle, con la gente y conjuntamente con la ciudadanía. El camino para conseguir una nafarroa más justa, más democrática, de izquierda, soberanista, feminista, euskaldun. Es un camino largo. Lo estamos construyendo día a día y lo vamos a seguir haciendo. Por ello, tras la manifestación del pasado sábado en Bilbo, vamos a llenar el Abrit el próximo 2 de diciembre. ¿Cuándo y en vísperas del día? De Nafarroa en vísperas del Día Internacional del Euskera. Y no es casualidad, porque son las dos caras de la misma moneda, porque son indisolubles, como nos deja muy a las claras el descubrimiento gigantesco que se hizo ayer. Es un día para reivindicar nuestra esencia, para reivindicar nuestra identidad, para reivindicar que es hora de pelear por nuestros derechos, por un marco de bienestar para el conjunto de la ciudadanía, por un reparto de la riqueza para todos y todas, para defender nuestra tierra y para defender lo comunitario y también para defender nuestros derechos lingüísticos. Somos porque fueron y serán porque somos. Y creo que esa es, ese es el resumen que nos deja también la mano de, de Irulegui. Nos ha hecho mirar hacia las raíces de nuestra identidad. De nuestra lengua. Y partiendo de esas raíces, partiendo de esa mirada al pasado, tenemos que tomar impulso también para mirar al futuro. Y eso es lo que vamos a hacer en el Abrit el próximo 2 de diciembre. Tenemos un futuro marcado por grandes retos y, de hecho, como repite constantemente el movimiento ecologista a los retos globales, hay que responder también desde lo local al reto ecológico y energético, al reto para un reparto justo de la riqueza y al reto de construir una sociedad verdaderamente igualitaria. Y para eso necesitamos soberanía. Nafarroa no puede ser una chalupa que en el mar mueven las olas que otros nos quieren hacer mover. Tiene que coger su propio timón, se tiene que gobernar a sí misma y tiene que tomar sus propias decisiones. Por tanto, hacemos un llamamiento a toda... Esa gente que construye día a día una nafarroa más justa, más democrática, para que se acerque el labrit el próximo 2 de diciembre. Tenemos grandes retos por delante y en Navarra creo que tenemos el mejor ejemplo de que cuando nos quieren abocar a la resignación, cuando nos quieren hacer creer que nada puede cambiar, en nafarroa, si lo hacemos juntos y juntas, Podemos cambiar las cosas y podemos avanzar. Y ese camino lo vamos a seguir recorriendo también en el Abril, el próximo 2 de diciembre. Mi